Kaixo, gu laugarren DBH-ko ikasleak gara eta bertako produktuekin kosmetika. Proiektu honekin garapen jasangarriko 12. helburuari egiten zaio ekarpena. Ekoizpen eta kontsumo arduratsua. Eskolan baratzea dugula aprobetxatuz, kalendula landatu, jaso eta errezeta bat jarraituz azalerako onurak dituen kosmetiko bat egingo dugu. Praktika honetarako materialak hauek dira. Kaso bat, balantza, iragazki opera, 2 petri kutxa, goiara espatula, pladiozko goiara, inbutua, 10 mililitro plastikozko ontzia, hauek dira, zotza, eta gero, erabiliko dugu kalendula olia, karite gurina, Karite guruina eta zer gehiago? Argizaria, fresasko esentzia, eta lavanda olioa. Hasteko, iragazitako 50 gramo kalendula olio kasora botako ditugu. Jarraitzeko 50 gramo karite jarriko dugu. Orain 25 gramo argizari pisatuko dugu. Orain olioa, argizaria eta karite manteka nahaztuko dugu. Dena urtu arte itxarongo dugu. Eta urtuta dagoenan lavanda olioa botako dugu. Koiara bat. Eta azkenik, boteak beteko ditugu. Usaina edukitzeko fresasko esentzia botako dugu. Orain parilloakin nahastoko dugu. Eta hau izan da gure proiektuaren azkenengo produktua. Espainiak lehorrak dituzula, probatu gure kalendulasko produktua.